Gure udalerrian zero zaborrerantz aurrera pauso ikaragarria emango dugu. Hondakin birziklagarri guztiak gaik agindu eta nahasian birzikla ezinak diren hondakinak jasoaz. Erabakia ona eta pozgarria dugu. Kontrako ahotsek zalaparta ikaragarria egiten duten arren. Pasaian aurka saltzen diren alderdi ezberdinek atesateko bilketa txalotu egiten dute hemendik kanpo. Eta ez hori bakarrik, atesatekoaren ezarpenaren aldekoak agertzen dira. Beste batzuek, haien militanteei atesatekoaren inguruan informatzeko egiten diren batzarretan parte ez hartzeko instrukzioak ematen dizkiete. Guzti hau ulertezina egiten zaio, baina zero zaborraren aldeko gure apustua tinkoa da. Ez bai dugu errauskailurik, eta gainera badakigu ez dugula behar. Konbentzituta bai gaude Pasaitarrok gauzak ondo egiten jakingo dugula. Orain gutxi, Europar Batasunako zuzentarauak gaikako bilketa seinalatzen zuen etorkizunean Europa guztian hartu beharreko bidea dela esanez. Eta Madrilen, ingurumen ministerioak Usurbilgo herriko hondakinen kudeaketa sistema eta atesateko bilketa praktika eta jarduera onaren eredu dela esaten zuen. Beraz, Pasaian ondo ari gara. Bide honetik goaz, erabaki eredugarria dugu hau eta gainontzeko herritarrek eta herriek gure bidea jarraituko dute etorkizunean. Guztion onurako erabaki bat hartzera goazela uste oso dugu. 3 eskaera luzatu nahi ditugu bukatzeko. Lehenengoa, herritarrak lasaitu nahi ditugu. Informazio egokia eskuratuko zaie. Eta guztion artean, Pasaira eta Pasaiako beharretara moldatuko den hondakin bilketarekin asmatuko dugu. Bigarrena, oposizioko alderdietako kidei udal honek harturiko erabaki honen aurrean arduratsu eta zintzoki joka ezazuen eskatu nahi dizuegu. Hirugarrena, hedabidei, zintzotasuna eta inpartzialtasuna eskatu nahi dizuegu. Ingurumenaren aldeko kontzientzia astintzea guztion ardura baita.